batean eta bian. Mundumof ekimenak ez du etenik. Maiatzaren lauean, orendainen abiatu zenetik. Eman, hartu, nahi duzun mundua, leloa, Gipuzkoa zeharkatzen ari da. Guztiok daukagu mundua aurreko belaunaldiek jaso zuten aukera berdinekin jasotzeko eskubidea. Eta ondorioz, guztiok daukagu mundua urrengo belaunaldiei jaso dugun bezala uzteko betebeharra. Debabarrena eta Debagoienan izango da asteburua honetan, eta urrengoan berriz, ekainaren batean eta bian, Sasi eta Mankomunitatea osatzen dugun herrietara iritsiko da. Hala, asteburu horretan, mundu garbiago eta jasangarriago baten aldeko ekitaldiak egingo ditugu Goierriko herrietan. Eta tartean, ekainaren 8an Donostian, Mundumoven amaierako ekitaldian dantzatuko dugun koreografia erraldoia entsaiatuko dugu. Gero eta gehiago baikara, hondakinen kudeak eta arduratsuarekin konprometitutakoak. Eta horregatik, ekimen honetan parte hartzeko deia egiten diegu. Sasi eta Mankomunitatea osatzen dugun herritar guztiei. Sortu dezagun zabor gutxiago, birziklatu eta berrerabil dezagun sortutakoa. Eta utzi diezaiegun gure ondorengoei mundu hobea.